Egin dugu konexioa eguerdian gaiari heltzeko entzun. Badago oraindik Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren aldetikan mendeku eta gorrotoan oinarritzen den jarrera bat, eta etengabe azken denboretan ematen ari diren pausoak, ematen ari den norabide hori oztopatu nahi dutela, eta zalantzarik gabe nahiago gaituztela iraganari begira, eta azkenean konfrontazio horretan jarraitzea denok desio degunez, elkarbizitza eta etorkizun hori eraikitzen baino. Eta 23ko aurrekontuek, oposizioko alderdien artean ere babesa izango ote duten argitzeko negoziazio epea. Gobernuko alderdi nagusia EAJak mezu argia bidali dio oposizioari eta bereziki Eusko Legebiltzarreko bigarren indarrari EH Bilduri negoziatzeko prest dago, baina errealismoarekin eta ez du ahaztu gobernuak gehiengo osoa duela proiektua onartuko dela ziurtatzeko. Alegia, batera edo bestera 2023ko aurrekontuak abenduaren 23an onartuko ditu Eusko Legebiltzarrak. EH Bilduk ere esplikatu du harentzat zein den negoziatzeko abiapuntua. Ez ditu Jaurlaritzaren kontuak babestuko bere horretan kontserbadoreak eta kontinuistak direlako. Jaurlaritzak eta EH Bilduk akordio bat lortu zuten iazko abenduaren 2022ko aurrekontuen inguruan. 253 milioi euroren neurriak adostu zituzten. Osasuna, klima larrialdia, ongizate energetikoa, politika soziala, IGB eta gazteria alorretan. Eta ondorioz koalizioa abstenitu egin zen aurrekontuen bozketan. Baina iazko ituna salbuespena izan zen aurrekontuen edukian. 2021an EAJak eta PSek beren kabuz atera zituzten aurrera eta 2020an Elkarrekin Podemosen 9 abstentziorekin onartu zituzten gobernuko alderdiek. 2019an berriz 2018ko aurrekontuak luzatu zituen Gasteizek urtebete lehenago PPrekin adostu eta gero. Leire Pinedo koalizio abertzaleko legebiltzarkideak azaldu du Iñigo Urkullu lehendakariaren gobernuak betiko eskemari jarraitu diola, anbizio eta ausarriari gabe etorkizuna prestatzeko inolako planteamendurik gabe entzun. Baina aurrekontuen mamian murgiltzean ikusten da benetako errealitatea. Eta errealitatea da aurrekontu hauek ez direla handienak, ez direla sozialenak eta ausartak batira. Aurrekontuak handiak izan da ere, zuk esan bezala, gaur-gaurkoz gobernuak manejatzen dituenak, baino txikiagoak dira. Eta zuk esan duzu ez direla konparagarriak, aldaketak egon direlako urtean zehar. Egia da, inflazioak diruaren balioan duen eragina, bai edo bai, kontuan izan beharko dutugula urrengo urtera begira. Elma Sainz, Nafarroako gobernuko ekonomia eta ogasun kontseilariak adierazi du laster 2023ko aurrekontuen eta horiekin batera doazen neurri fiskalen inguruko akordio orokor bat aurkeztu ahal izango duela. Egun oso garrantzitsuak direla argitu ostean, Sainzek agerraldia egin zuen atzo Nafarroako gobernuaren bileraren ostean, hala ere, horrez zuen EH Bildurekin izandako negoziazioen xehetasunik eman nahi izan. Adierazi zuen baina gobernua diskrezioz negoziatzen ari dela eta akordio publiko eta gardenak lortzeko bidean dela. Era berean, mezu baikorra helarazi nahi izan zuen esanez, buru belarri lantzen ari diren akordio global hori lortuko dela eta akordioa ixten denean luz eta zabal kontatuko dutela. Bada besterik, 3 elikagaietatik Nafarroan batek alferrik galduta bukatzen du, bada kontzientziazio kanpaina baten bidez, errealitate hori murriztu nahi du Nafarroako gobernuak, bai etxeetan, baita ekoizpen. Kateetan ere Nafarroako gobernuak abian jarri duen kanpainari 2020-2027 elikadura hondakinak murrizteko agenda deritzo. Erosketak ez planifikatzeak ondorioak dakartza. Goiburupean 2030erako txikizkako salmentaren eta kontsumitzaileen per capita elikagaien hondakinak 40% murriztea du helburu 2020ko datuekiko. Tarte horretan bertan, ekoizpen eta hornidura katek sortutako hondakinak 20% murriztea ere du xede. Nafarroan aurrekaririk ez duen estrategia berritzaile gisa, baita ingurumen, ekonomia, etika eta gizarte erronka gisa ere, aurkeztu dute asteazken honetan Itziar Gomez Landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak eta Raul Salanueva hondakinen ataleko zen denez, 3 elikagaietatik bat alferrik galtzen da herrialdean, batik bat frutak, barazkiak eta gainerako produktu freskoak.
Europako batasuna da munduko deforestazio importatzailerik handienetan bigarrena. Naturarentzako mundu funtsa erakundearen ikerketa baten arabera. Soilik Txinak gainditzen du nazioarteko merkataritzarekin lotutako baso soiltzea. Europako batzordeak proposamen bat egin zuen 2021ko azaroan Europarlamentuaren eskariz deforestazioari aurre egiteko araudi bat ontzeko. Proposamen hori oinarri hartuta bere egin zuen Europar Kontseiluak joan den ekainean eta gauza bera egin zuen parlamentuak irailean batzordearen proposamenari aldaketa batzuk onartuta. Egitasmoa hiru aldeen arteko negoziazioan dago orain batzordeak, kontseiluak eta parlamentuak adostu behar dute azken bertsioa. Bruselak adierazi du urte amaierarako onartu nahi duela. Gorka Berasategi kazetariak landu du gaia berrian eta konexioa egin dugu eguerdi honetan berarekin entzun. Parlamentuak egin zuen beste proposamen bat enbiziotxoa, ekologisten eskari batzuk jasoz. Eta proposamen kontserbadorena egin du Europar Kontseiluak, estatukideek beretik. Orduan, anbiziotxoena esan bezala parlamentuarena da, gabezi batzuk ere baditu, elkarte ekologistek salatu dutenez, baina gero gakoa izaten da asmo handiko eta helburu handiko araudi hauek nola beterazten diren, zenbateraino diren eraginkorrak, eta horretarako zenbat baliabide jartzen da. Nazioartean Brasilera begira bada berririk, Bolsonarok protestak eteteko eskatu die bere jarraitzailei. Hala ere, Lulak osatuko duen gobernuaren aurkako esku hartze militarra aldarrikatu dute. Bolsonaroren jarraitzaileek pasaden igandean Luis Ignacio da Silva Lula ezkertiarrak Brasilgo hauteskundeak irabazi zituenetik, Bolsonaro jarduneko presidente eta eskuin muturreko hautagaiaren aldeko jarraitzaileek protesta ugari egin dituzte herrialdeko kaleetan. Kamioilariek esaterako Brasilgo errepide nagusiak blokeatu egin dituzte, trafikoa oztopatu. Sare sozialetan zabaldutako mezu baten bidez Bolsonarok errepidetako protestak eteteko eskatu die bere jarraitzaileei joan etorriak errespetatzeko hain zuzen. Errepideak askatzeko eskatu die ultraeskuindarrak bere aldeko mugimenduak zilegitasuna galdu ez dezan. Dena den bestelako mobilizazioak ere egiten ari dira ultraeskuindarraren aldekoak. Atzo esaterako Brasilgo kuartel militar ugariren inguruan bildu ziren Bolsonaroren aldekoak protestan eta Lulak osatuko duen gobernuaren aurkako esku hartze militarra aldarrikatu zuten. Lulak 2023ko urtarrilaren batean egingo du presidente karguaren zina eta hori ekidin nahi dute Bolsonaroren jarraitzaileek herrialdeko plaza askotan aldarrikatu dutenez. Esku hartze militar baten bidez babestu egin ditu jarduneko presidenteak. Joko demokratikoaren parte dira bere berbetan. Eta gurera bueltan, gerra eta memori historikoa lantzen dituen Indesirables erakusketa ikusgai dago San Telmo Museoan. Urtarrilaren 29ra artean zabalik izango da eta bitartean hainbat jardunaldi antolatu dituzte. Horrez gain, astearte eta larunbatetan doako bisita gidatuak egingo dira. Josune Uribe, San Telmoko teknikariak, azaldu digu zer topatu daiteken bertan. Ze ikusileik hemen ikustei lanak, batiz bada arte garaikidie. Gero lan hauekin batea baite daude gero dokumentu batzuk, bai dira planuek, marrazkisek eta hola. Eta gero da baite teori asko edo baite idatzi asko hau dana pixka kontestualizatzeko, ez? Eta lerroburuekin bukatzeko, Leopoldo Zugaza kultur sustatzailea Hilda Gerediaga elkartea sortu zuen eta berak bultzatu eta zuzendu zuen Durangoko azoka lehen urteetan. Beste hainbat kultur erakunderen sortzaileen artean ere izan zen. Kultura sustatzeko eta dibulgatzeko lanean ibilbide luzea egin zuen Leopoldo Zugaza Fernandezek. Gerediaga elkartearen sortzaileen artean egon zen 1965 eta frankismo garai betean sustatu zuen Durangoko Euskal Liburu eta Disko azoka, baita arte garaikideko lehen erakusketak antolatu ere. 1970ean Durangoko udal kultura aretoak bultzatu zituen. Hurrengo 25 urteetan Euskal Eskolako ordezkari nagusiak eta promesa gazteak hartu zituztenak Euskal Herrian abanguardia sortzeko ezinbesteko erreferentzia bilakatzeraino. 1978tik aurrera erreferentziazko egitasmo eta erakusketa gune ugari, ikerketa, bekak eta argitalpenak jarri zituen abian Bizkaiko Aurrezki Kutxaren
kultura saileko arduradun bezala. Aitor Esnaola berriz espetxeratu dute, gradu aldaketa baliogabetuta. Maiatzean eskuratu zuen 3. gradua, horretarako baldintzak betetzen zituelako, baina orain espetxera bueltan da. Martutenen kartzelaratu dute 3. gradua, tratamendu batzordearen oniritziaz lortu zuen espetxe berean. Aurretik Sorian izan zuten preso eta ona Okainatik ekarri zuten. Politika arloko berriekin jarraiki 10 urte beteko dira Ernai Gazte Antolakundeak ikasturte honetan. Urteurrena ospatzeko orain dugu aukera dinamika abiatu du eta hor gazteek bizitzen berehalako duintzea exigituko dute. Besteak beste agerraldia egin dute gaur Ernaiko kideek Gasteizen dinamikaren berri emateko eta ez hori bakarrik udaberriko ekimena iragarri dute ere. Gazte topagunea Elorrion egingo du Ernaik apirilaren 6tik 9. Urrengo hilabetetan, kaleak hartzera, borrokatzera eta bestelako mundu bat posible delaren alde antolatzera dei egiten diogu Euskal Gazteriari. Mundu honetan bizi gaitezkelako, baina ez orain arte bizi izan dugun bezala. Bizitza duinen alde, borrokatzea eta bizi eredu askatzaileak lortu behar ditugu. Ez dugu biharko utziko, orain dugu aukera dena aldatzeko. Ekonomia oztua, lan merkatua ere ozten ari den seinaleak iristen ari dira. Urria ez da ohikoan hilabete txarra izaten lan merkatuarentzat, baina aurten gora egin du langabeen kopuruak oso gutxi bada ere. Zehazki, 153.020 lagun zeuden langabe gisa erregistratuta Hego Euskal Herriko enplegu bulegoetan, iaz baino 152 gehiago. Aurreko hilabetearen beste ezaugarri bat izan ohi da gizarte segurantzaren afiliazioak gora egiten duela nabarmen, batez ere, orduan itzultzen direlako lanera, udan enplegua galdutako hezkuntza alorreko milaka langile. Lan gatazketan berriz, zibermatikako langileen ordezkariek 10 bilera baino gehiago egin dituzte zuzendaritzarekin lan hitzarmena adostu nahian, baina ez dute akordiorik lortu. Hori dela eta beste 3 greba egun deitu dituzte eta gaurkoa izan dute lehen lan uzteguna. Ibermatikako, Donostiako, Zamudioko eta Gasteizko langileek greba egin dute ELA Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek deituta.
Beharginen gehiengoak lanuzterekin bat egin du gainera sindikatuen arabera. Langile gehienak greban daude. Urtarrilean hasi zuten Ibermatikako hitzarmen kolektiboa negoziatzen, orain arte baina zuzendaritzak ez dituela baldintza duinak mahai gainean jarri salatu dute. Egoera zein da, negoziazio kolektiboan gaude, hitzarmena negoziatzen ari da, eta urtarriletik hasita azaroan gaude, eta orain arte enpresak ez du baldintza duinik mahai gainean ipini. Urrian greba ditu zuten ere, baina bertan bera utzi zuten enpresak negoziatzeko borondatea erakutsi zuelako. Itzutzak izan ziren ala ere. Urrian greba egun bat deitu genuen, baina enpresak negoziaziorako konpromisoa hartu zuen eta 3 bilera egin genituen, eta horregaitik deskonbokatu egin zen greba. Baina 3 bilera ostean, baldintzak berdinak dira enpresak mahai gainean ipintzen dituena. Egoera horrela 3 greba egunetara deitu dute ELAK, Comisiones Obrerasek eta UGTek. Soldaten igoeran KPItik, azpitik ipintzen du, eta beste baldintza batzuetan ere ez da heltzen gure baldintzetara. Beraz, erabaki dugu 3 egun hauek greba egitea. Greba kizpide, Bizkaiko metalgintzako mahaia osatzen duten sindikatuek eta patronalak beste aukera bat emango diete beren buruei lan hitzarmenaren korapiloa askatzeko. 3 eguneko greba deialdiaren ondoren, asteartean bilduko dira berriz ere, bilera hori mugarri bat izan daiteke negoziazioan. Atzo arte ez baitzegoen hitzarturik hurrengo bilera noiz izango zen eta Bilbon eginiko manifestazioaren ondoren lotu zuten. Tentsioa tinkotzen doa Bizkaiko metalgintzan. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen. Momentuz baina ez dute akordiorik lortu bi aldeek. Zer daude eskatzen metaleko langileak? Eskatzen dutena da soldata igoerak duinak. Eta ez dutena nahi ere da bere lan baldintzetan atzerapausorik. Hori momentu honetan da mahai gainean dagoena patronaleren aldetik. Plantatutako edukiak oso urrun geratu dira. Guk nahi dugundetik, ez? Azaroren 8an negoziazio mailaren 15. bilera izango dute FEDEN patronalak eta LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021ko abenduan iraungi zen 2019ko urte bukaeran sinatutako lan ituna. Aurreko hitzarmenaren negoziazioak ere luze jo zuen eta tentsio handia egon zen gainera. Orain soka estutu ala aska dezake datorren asteko bilerak. Sindikatuek dagoeneko 6 greba egunetara deitu dituzte Bizkaiko metalgintzako 52.000 langileak. Eta iragarri dute halaber mobilizazioak gogortzeko prest daudela. FBMI argi eta garbi utzi borrokan jarraituko degula hitzarmen berri bat lortu arte. Baina bai izaten dut argi eta garbi, salto kualitatibo bat eman beharko genukela. Egun gehiago, ez 3 bakarrik, egun desente gehiago. Udazkenean 3 greba deialdi egin dituzte sindikatuek eta 85%ko jarraipena izan du lan usteak. Bizkaiko metaliko jendeak beste erakustaldi bat eman duela, indar erakustaldia. Jarraipen zabala izan dugu 85%ko inguruko jarraipen bat. Batzuk bai patronalak, instituzioek eta komunikabide batzuek izkutatu nahi izan dute errealitate hau. Hala ere, udaberrikoetan ez bezala ez da egon batasun sindikalik. Hala, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek batetik eta ELAK bestetik protestak egiteaz gain, plataformak eta ELAK proposamen ezberdinak ere aurkeztu dizkiete FBMI. Joan den astean, patronalak 22ko abenduko 6,5ko KPIa igotzeko prest agertu zen, eta 5,5ko igora eskaini zuen hurrengo 3 urtetarako. Alabaina, sindikatuen arabera horrek ez du bermatzen sektoreko eros ahalmena. Eta nahi dutena da lan baldintzak eta bizi baldintzak duinak. FBMek ez dituenak eman nahi sektore osoari, naiz eta beraien hitzetan ere etekinak euki enpresak. Orduan guk eskatzen duguna da sortzen diren etekin horiek modu justuan banatu behar direla. Jarrerak hurbildu ezean sindikatuak mobilizazio gehiago egiteko prest daude. 6. greba egunean gainera ertzaintzak areagotu zuen tentzioa. Indarkeria handiz oldartu zitzaien piketei. Hori derata ertzainek hainbat grebalari zauritu zituzten eta horietako 2 ospitalean hartatu behar izan zituzten. Langile bat atzilotu zuten halaber. Aurreko egunetan ere tentsio momentuak egon direla, baina gaurkoan jarrera bereziki bortitza izan du, jipoituak egon dira,
atxilotuak egon dira. Eusko Jaurlaritzak bidaltzen du ertzaintza, langileak, grebalariak atxilotzera, jipoitzera eta kriminalizatzera. Hezkuntzaren arloan Eusko Jaurlaritzak ikasleak onartzeari eta eskolatzeari buruzko dekretua aurkeztu du gaur. Ikastetxe guztietan aniztasuna eta zaurgarritasuna modu orekatuan banatzea du xede. Ume goiztiar batzuek aukera izango dute adinez dagokien maila baino bat beragokoan matrikulatzeko. Diru publikoa jasotzen duten Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ikastetxe guztiek leku kopuru jakin bat gorde beharko dute ikasle zaurgarriak eskolatzeko. Neurria hurrengo matrikulazio epean jarriko da indarrean haur hezkuntzako 2. mailan. Hau da, ez die eragingo gaur egun eskolatuta dauden ikasleei. Gaur azaldu dituzte neurri berrien nondik norakoak. Jokin Bildarratz, hezkuntza sailburua. Guretzako oso garrantzitsua da dekretu berri hau. Ezinbesteko tresna dugu gure ikastetxeek etorkizunean ikasle zaurgarriak modu orekatuago batean eskolatu ditzaten. Gure hezkuntza sistemak aukera berdintasunean, kohesioan, elkarlanean sakondu egin behar du gure gizartearen mesedetan. Gaur erakutsiko dizuegu dekretu hau helburu horrekin jaio da eta bat egin du etorkizunari begira onartu nahi dugun hezkuntza legearekin eta baita legebiltzarrean onartutako hezkuntza akordioarekin eta bere baitan jasoktako 53 neurri zehatzekin. Azaroaren 18an Gasteizko Inazio Aldekoa Kultur Etxean izango da Euskal Herriko Mugimenduko emakumeen 2. asanblada. Prekarietaterik ez, soldatetan ez da pentsioetan lelopean. Pentsiodunen mugimenduko emakumeen bozeramaileek, Ana Mezok eta Ana Arzuak, ostegunean Gasteizen egindako agerraldian azaldu dutenez, prekarietatearen gaiari heldu diote, kezkagarritzat dutelako langileak pentsiodunekin aurrez aurre jarri nahi izatea, bietan dagoelako prekarietate egoera. Epaile batek latinezko izena ezarri dio Gasteizko haur bati, euskarazkoa baztertuta, gurasoek hazia jarri diote haurrari euskaltzaindiaren onespenarekin, baina epaileak ustez latinezko zia izenarekin erregistratu du. Urriaren 22an jaio zen hazia eta gurasoek izen hori jartzea erabaki zuten soinua gustuko zutelako eta esanaiak etorkizuneko fruitua ekartzen zielako gogora. Baina erregistro zibilean inskribatzea uko egin dio Gasteizko epaile batek. Haren arrazoi nagusia da konnotazio negatiboa izan dezakeela. Horrekin batera, gurasoek jasotako oharrean azaltzen zuen ezin zutela izen hori jarri inoret zegoelako izen horrekin inskribatuta eta substantibo bat zelako. Asteazkenean gurasoek jaso zuten epaiaren oharra, bertan azaltzen zen haurrari zia izena jartzea erabaki duela epaileak, antzeko soinua duela argudiatuta eta latinez hazia esanaia duelako. No entienden cómo se admiten nombres como castigo, por ejemplo, que es Sigor, y no se admite este. En latín sí y en euskera no entiendo. Euskaltzaindiari galdera egin diote gurasoek eta ez diote arazorik jarri hazia izenari. Hala ere Euskaltzaindiako hartarazi duenez, eurek informazioa eman egiten dute eta ez dute ahalmenik erabakiak hartzeko. Garbi esan behar da Euskaltzaindiaren esparrua, eskumen esparrua, arlo linguistikora mugatuta dagoela. Familia ez dago ados epaiaren erabakiarekin eta segurtasun juridiko eta fede publikoaren zuzendaritza nagusira joko duela iragarri du.
Era berean Euskaltzaindiak txosten bat idatziko du Asiaren familia. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, Sara Azurzaren Uste ustelak kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Gero arte. Uste ustelak zertarako nireak edo zureak berdin dio zeru beltzenak islatuko dituzugeak betirako bide xumeak beti erakutsiko digu bakea ziur nago norbaiten jabe denak ez du jakingo zorionan atea ikusten